Bueno, hemen pantailaren bestaldean Stizen Manero daukagu, berez laudiokoa da, baina ja urte batzuk daramatza Irlandan bizitzen. Kaixo, Stizen, zen moduz? Kaixo, oso ondo tazu? Ondo, ondo, ondo. Bueno, berez, epatu dugu, urte nahikotxo daramatzazu jada Irlandan bizitzen. Mhm. Kontatu aldiguzu lehen bizi apur bat nola amaitu duzun laudioko izan da bertan bizitzen, non Mhm. zabiltzan, nola erabaki zenuen bertara bidaiatzea eta gero bertan bizitzen geratzea, nolako izan da prozesu hori? Duela 6 urte terdi bizi naizela orain Irlandan. Lehenengo aldian nire arrazoia zen ingelesa ikasi nahi nuen. Beraz, oper bezala joatea aukeratu nuen. Uste dut errezena dela herrialde berri batean bizitzean laguntzen duela. Eta aukera ezberdinak nituen, baina azkenean famili bat aurkitu nuen Irlandan. Irlandan Korken bizi naiz, eta bigarren hiri handiena. Eta etorri nintzen oper bezala, gero egon nintzen urte erdia, Laudiora bueltatu nintzen, eta gero Irlandara bueltatu nintzen berriro, ze gustatu zitzaidan esperientzia, lagun oso onak egin nituen, eta geroztik hemen naiz. Jende nahikotzok edo, bueno, erabakitzen du, zuk esan duzuna oper bezala, umeak zaintzera joatea, familia batean, atzerrira joateko. Zure ikuspegitik, zen moduzko esperientzia izan zen lan hori egitea? Gaur egungo ikuspegitik agian ikusi da. Mhm. Nire iritziz oso ideia ona da, ze ailegatzen zara herrialde berri batera, ez duzula kultura ezagutzen, ez duzula hizkuntza hitz egiten, ez duzula inor ezagutzen, eta heltzen zara etxe batera, non famili bat dago oso ondo hartzen zaituztela, eta gainera lana daukazu, eta bakarrik egin behar duzuna da hori, hizkuntza ikasi eta lagun berriak egin, eta nire kasuan esperientzia oso ona izan zen, ze lagun pilo bat egin nituen, eta hori oso ondo goratzen dut esperientzia. Eta orain aipatu duzu, behin urte eta herriko esperientzia horren ostean, erabaki zenuen itzultzea, eta orain zabiltza lanean eta ikasten, ez? Bai, bueltatu nintzenean Irlandara, hori jende asko egiten duen bezala, lana bila eta baita etxe bila. Eta neukan lagun bat oper izan nintzenetik lagunak ginela, eta hemen jarraitzen zuela. Beraz, berarekin geratu nintzen hasieran, eta gero apartamentu bat aurkitu nuen, lan aurkitu nuen, eta lan horretan geroztik lan egiten dut orain, 5 urte bete ditut aurten udan. Eta duela 2 urte hasi nintzen ikasten, pasaren urtean hasi nintzen unibertsitatean, orain nago bigarren mailan, eta beste 2 urte gehiago geratzen zaizkit, eta hori biologiako irakaslea bihurtzeko asmoa. Eta, bueno, aipatu duzu zabiltzala Korken, dela Irlandako aukeres banago esan duzunez, hegoaldean dagoen hiri bat eta bigarren hiririk handiena, ez? Desberdintasun asko dago Laudion, ez? Bizitzetik halako hiri batean bizitzera. Ez soilik agian tamaina aldetik edo populazio aldetik, baizik eta ere kultura aldetik, zer desberdintasun sumatu dituzu, zertara egin zaizu errazen ohitzea edo zer izan duzu gustukoen, zer suertatu zaizu agian komplikatuen? Bai, oso ezberdinak dira, eta adibidez gehien faltan botatzen dudana igual janaria. Ze Irlandan janaria ez da igual onena, baina igual hori eta familia eta lagunak noski ere. Baina, pero beste alde batetik oso gauza onak ditu Korkek, gauza onak ematen dizkit, ze bada aukera handia beste kulturako pertsona asko ezagutzeko, hemen dagoen bizimodua egunean, edozein egunean astean zehar, joan zaitezke taberna batera, kriston giroa dago egunero, eta pizkat bizimodua ezberdina da. Ez da bata bestea baino beto, baina oso ezberdinak dira nire ustez. Kork zer da, esan dezakegu dela
kakotzen artean hiri unibertsitario bat, unibertsitate giroa asko sumatu egiten da bertan? Bai, esango nuke baietz unibertsitategatik hor ikasle asko daude Irlanda, Korken, eta baina ez bakarrik unibertsitateko ikasleak ere, langile pilo bat beste herrialdeko langileak ere, beraz hori ematen du kultura artekotasun hori edo. Ordan zu basabiltza edo harremantzen zara, soilik agian jatorriz Irlandakoa den jendearekin, baizik eta orokorrean munduko beste txoko batzutatik ere bertaratutakoekin, ez? Bai, egia zan, ni izan dudan kuadrilla hemen, ia guztiak euskaldunak, ze azkenean pizkate pilatzen duzu errezena dena, eguneroko harremanak izateko, baina badauzkat ere lagun oso minak beste herrialdetakoak, eta hori lankirak ere batzuk irlandesak dira, beste batzuk beste lekuetakoak, eta oso harreman estua daukat beraiekin ere. Igual lanari buruz konparatu uste dut hemen asko zerrezagoa dela lan aurkitzea, eta baita lan kualifikatu bat aurkitzea Euskal Herriarekin konparatuz. Alde horretatik hemen aukera gehiago daude. Gero hemen gertatzen dena da, nola esan, etxe bizitzaren aldetik, oso zaila dela etxea aurkitza, ezagutzen dut jende asko etorri direla Irlandara hori ingelesa ikastera eta holan, eta bueltatu behar izan direla, ez dute etxe bizitzarik aurkitu. Beraz, orain gehien krisi handiena etxe bizitzarena da. Ados, eta, aipatu duzu apur bat, ez? Dauden ezberdintasunak, kultura aldetik, ohitura aldetik, aipatu duzu apur bat ere janariaren afera ere bertan. Kulturalki, ze beste ezberdintasun sumatu dituzu? Aipatzen duzunagatik, gutxienez lehenengo inpresioan, badirudi ez dagoela ezberdintasun asko bertan harremantzeko moduen eta Euskal Herrian egon daitezkeen artean, edo gutxienez nahiko antzekoak direla. Hori tabernetako giroa, apur bat, esaten duzunagatik edo dirudi ez dagoela ere horren besteko ezberdintasunik. Bai, aurkitu daiteke ezberdintasuna igual izaera aldetik, ze ez dakit nola esan, baina nire iritziz Euskal Herrian lagun minak egin dezakezu eta igual konektatzen duzula hobeto. Irlandesekin niri ematen dian antza dela oso jatorrak direla, eta beraiekin ateratzen bazara, pilo bat divertituko zara eta ondo pasatuko duzu, baina gero hori beste nivel batera konektatzeko pizkat zaila da. Uste dute barrera bat jartzen dutela eta ez dela hain erraz harreman estuak beraiekin izatea. Horren zuk gehiago dituzu harremanak ez dakit beste herrialde batzutatik bertaratutako jendearekin, zentzorretan? Bai, igual bai, beste kultura batzuk uste dut igual, nola esan, pizkate hurbilak direla ugatik, beraz, uste dut errezagoa dela. Eta, aipatu duzu, Euskal Herrian baino, Irlandan errazagoa dela lan kualifikatuagoa lortzea. Zer esan nahi duzu horrekin? Errazagoa dela ikasi duzunaz bizitzea, errazagoa dela baldintza hobeagoko lanak topatzea? Bai, uste dut pizkat dena, Euskal Herrian pizkat zaila dela, nola esan, ez dakit nola saldu, hemen ez dagoela hainbeste titulitiz edo hainbeste lan gehiago dagoela, beraz erraza dela kakotzen artean ikasi baduzu eta baldin badaukazu maila bat, horretaz lana aurkitzea, eta ez dagoela lan gehiago Euskal Herrian baino nik uste dut. Ez arela egon behar agian ez dakizen bat master egiten lan bat lortzeko.
hori da. Vale, Hori eta da. aipatu duzu, bigarren kurtsoan zabiltzala, unibertsitatean, biologiako irakasle izateko asmoarekin, nola ikusten duzu zure burua hurrengo urtetan? Ez dakit asmoa daukasun biologiako irakasle moduan aritzeko hori, Irlandan bertan, aurreikusia daukasun uneren batean Euskal Herrira itzultzea, nola ikusten duzu apur bat epe ertain eta luzera begirako etorkizuna? Hori da, milioiko galdera, beti saiatzen naiz etorkizunera pentsatzen eta batzutan zaila da, ze orain daukadan pentsamendua batzutan aldatu daiteke, baina orain momentuan pentsatzen dudana, igual karrera amaitu eta igual urte bat hemen egon esperientzia hartzeko hemengo eskoletan irakasle bezala izateko, eta gero Euskal Herrira voltatzea. Hori izango litzateke plana. Baina, bueno, hori bi urteren buruan aldatu daiteke ere. Vale, eskerrik asko, Estizen, galderei erantzuteagatik, eta, bueno, animo asko ikasketekin, ze justu harrapatu zaitugu gainera, ikasketa prozesuaren erdian, ez? Bai. Bat hartuta. Bai, hori da. Vale, animo, eta eskerrik asko, eta horrengora arte. Vale, eskerrik asko zuri.